bueno, guretzako, gure ikuspuntutik ikusita, bada, festival oso euskalduna, baina beti sarrera internazional batekin, ez? Eta horrelako askorik ere ez dira ikusten. Guretzako festival urrun ez dagoena, Euskal Herriko festival bat da, baina hori beti puntu internazional horrekin eta oso berezia egiten duen horrekin, ez? Normalean egiten dira, talde euskaldunak igual bakarrik, eta hementxe iparraldean egiten dela Euskal Herriko zuzenean, hegoaldeko taldeekin eta internazionala bai, ezta? Eta beste ikuspuntutik ikusten dela. Eta normalean, zabaltzen danean talde internazionalari, izaten da enpresa batek antolatuta eta danak kobratzen eta bueno, hementxe badau pilo bat jende borondatez lan egiten, orduan hori da sekulako diferentzia, agian igual BBK Live edo azken Rock Festival, egualdeko festivalekin. Bai, ezberdina da kasu horretan bai, ez da bakarrik taldeen gaitik baita funtzionamendua gaitik ere, ez? Eta horrek ere berezi egiten duena, baina azken baten daukan nivela da edozein festivala modukoa, ez? Eta hori jendeak borondatez egiten duela, ez? Bai, aukera emoten du, egiten duzuen lanarekin azken baten aukera ematen du talde internazionalekin egotea, ez bakarrik egunean bertan kondizio bardinetan, baldintza bardinetan jotzea, baita ere promozio supera handi bat, azken baten kartel berdinean ateratzen zarela beste talde batzuekin ere, eta orduan horrek ere internazionaldu egiten zaitu, ez? Mundu mailan ikusten zaitu festival baten zaudela jotzen, eta horrek beti handitu egiten zaitu, ez? Eta, publiko desberdina zu ikusteko igual lehenengo aldiz, eta da aukera paregabea euskal talde batentzako. Bide zuzenetik oker, bide laburretik ezer, galdu denaren dudak besterik ez. Aran berrien bila da, zauriak garbitzeikoa, bere bihotzeko leku izkutua. Guk nahi genuen markatzea guk geuk egin dugula, ez? Zean maiz hasi zenetik oindala 17 urte gu laurak egon gara, ez da aldaketarik egon, eta lan guztia gure esku egon da, orduan nahi genuen markatu hori zean maiz dala, ez? Eta zean maiz ezin zanez deitu lehenengoko diskoa zean maiz deitzen zelako, beste buelta bat eman genion, eta horrekin hori aprobetsatuz jendeak esaten zuena, gero ere guk marka hori jartzeko, zean maiz da, deitzea pentsatu genuen, ez? Zer dago hemen barruan? Zean maiz, ez dago besterik, ez? Bueno, nire ustez, bai, da gure esperientzia guztien erakuslea da, gero oso disko eklektikoa da azken baten, beti egin duguna, nahi dugu, eta orduan nire ustez behintzat disko honetan badaukazu dantza egiteko aukera, azarratzeko aukera, negar egitoako aukera eta saltatzeko pozik saltoka ibiltzeko aukera, ez? Eta nik uste dut, rango guzti hori, rango eklektiko guzti hori bete egiten dugula, betidanik egin dugulako nahi izan duguna, ez? Eta azken aldian entzuten dugun musikak horretara eraman gaituelako, orduan azken baten zer definitzen zaitu egiten duzun musikak, ez? Eta da horretan dago zea maiz. Eta beti bezala gure bihotzakin, arimakin eta daukagun indar guztiakin egingo dugu kontzertu bat, eta espero dugu jendeari hori heltzea, eta orduan ja berez sortuko daolako erlazio polit bat, hori izango zen, polita izango zen, ez? Hori lortzea behintzat, nik uste dut, interesantea, hori da helburua. Azkenean guk ondo pasatzea eta kanpoan dausanak ondo pasatzea.
Eskerrik asko.